istorio bat eta espero dut gustukoa izatea. Lagun mina. Baziren behin 5 lagun Omaia, Saioa, Zubina, Jelen eta Izea deiturikoa. Oso lagun onak ziren. 7 urtetik ezagutzen ziren eta urte hartatik oso lagun onak ziren. Ia berdin-berdinak ziren. Animalia tigrea, kolorea turkesa, janaria pisa, kirola gimnasia erritmikoa eta bat. Institutura joan zirenean, banandu egin ziren eta orduan lagun oinak bihurtu ziren. Kide desberdinak aurkitu eta egin zituzten. Nahiz eta ez ikusi, patioan pospozik ikusten ziren. Urte ugari pasata gero, egun batean, bat-batean, familia bakoitza parkean zegoen eta salbuetan aurkitu ziren. Hainbeste denbora hitz egin ondoren, elkarrekin afaltzera joan ziren. Azkenean elkarrekin egon eta gero bakoitza alai-alai bere etxera joan ziren. Egun hartatik aurrera aldi gehiago elkarrekin gelditu ziren. Aieleni egun batean hil zitzaion umea. Egun berean, ordu berean, hil zitzaion beste lagun guztiei. Egunak joan, egunak etorri geratu zuten gertatutakoa hitz egiteko. Oso harrituta geratu ziren. Erabaki zuten guztiok etxe berdinean bizitzea eta denok ondo bizi ziren betira.